naiz betiko. Isabelita ikusi azue, Dago Isabelita. Eta bikitzen, Isabelita? Isabelita? Isabelita! Aiba! Hola, Isabelita. Ze ordu dira hauek? Beste gauza batzuk diten egon nitzaiz. Gaitxo izena. Aspaldi. Asigea? Aspaldi. Bai. Baina, hartza bat eta dena sartu da. Ez dakizu ze beldurra. Hartza galdu Bai. Kaldera eta hartza. Bai. Bai, asko gustatzen zaizu. Bai. Bajunda, ez da? Eskerrak. Zoi beldurra emate izue kaldereretako hartza. Ez, batzu, bai, bestei ez. Ai. Ta noiz ikusten dezu ezuek kaldereretako hartza. Claro, kaldererotan. Eta kaldererok zer dire ba? Gure inauterien lehenengo eguna. Hor hasten di ez da? Hor esaten digue gure inauterien hasten direla. Eta gaur hemen, gurekin dauzken kaldereroak, dantzarien. Eta nola ez ba? Etorri kalderero. Guazen txalo oro bat ematea. Gure kalderero urokiari. Jator, Baina, aldakizu ezeiek antolatzen duen kaldererotako konpartxa. Ez, nik ez dakit. Ez dakizu? Zelandu irizin naiz, eta ez dakit. Badira, 50 urte. 50? Bai, 50 urte. 5 eta 0. Urdina txiki elkarteak kaldereroak antolatzen ditula. Hori urte biak. Eta jute ez dana, urtean, ikusi dezu ez arropa jantzi, eta 6 kaldererotara. Ondo pasa. Eta kaldererok eta gero, zen biltzen. Kaldererok eta gero... Inauteritan zein da lehenengo eguna ospatzen dezuten azue? Ostegun izena? Ostegun izena? Bale, eta zeiten dezute zuek ostegun izenean? Txistorra jan! Peio, txistorra! Eta zer gehiago, kalean teatzen zede... Txilabakin! Txilaba jantzita... Eta txistorra. Eta ostegun izenen... Nik uste dugoela abesti bat. Ostegun izenen dago abesti bat. Baina ez da oso ezaguna abesti hori ez da? Ea ikasten dugu. Aber ikasten dugu, bai. Zuek dazkazue horborak, eukiko dituzue, letra guztia. Eta lagunduko diguzue abesten? Bai, ez dela Isabelitek eta nire bakarrik abestu behar dugu, eta dugu zuek danok abestea. Hortxe izango dituzue, eta ea, koldotarragunak egindako abesti hau denok ikasten dugu ostegun gizeneako. Zuekin, ostegun gizeneko abanera.
du. Hoi da. Osteunen etorri behar dela? Ide hoia kalderok eta osteuna. Bai. Eta hori horrengo ze txortzea. Tolosako ez da nantzat. Ze... Eio zuzertzea, oinatiarra. Bueno. Ez dakizki oso ondo diturak, Tolosara ekarritakoa. Ostegunean gelditu gehan, txila bat atxoixoa, txistorra. Ostialian atatzea, txistulaiak, euteia zezenak ebai, bale. Lan batian goizian, dantzariak... Eta gero danborra. Eta gero danborra da. Eta gauian ere danborra da euteia. Eta gero ja dator egun potoloa. Ni bezala. Zein da? Igandea ez da? Eta igandea zeikien dezu ez. Lana? Hola, earki gaude ba, lana. Etxeko lanak igandeetan da. Zein egatizkizu zuri etxeko lanak igandeetan? Ai, ama, peio entzuna dezu. Amatxo, aberre, igandeetan etxeko lanak jartzen. Noeko batxiz. Ez dira Tolosako izango, iganden, inaunditako igandeetan etxeko lanak jartzen? Diana, esan dut hemen, zer da Diana? Hori bai, horiek Tolosako dira. Hori Tolosako dira. Goizeko zazpiterritan jekitzea. Bai. Eta, bueno, etxentxo, Ni bezala. Bai. Eta geisten dira, nola geisten dira? Ni pijama geisten dira. Txoi, a ber, galdetu ingo deu. Diana jute altzea. Gutxi, zer da hori gutxi? Zama bai edo ez, gutxi. Erdia bai, erdia ez, geistezea, gero, gosaltzea. Aukera, ezagit, a ber. Eta zu jute altzea, Diana. Donostitik, ba. Donostitik Diana da geisteko oso goizkik urten behar da. Eta zu Diana jute altzea. Bai? Eta zer dutan jekitzezea. Oso goiz. Bueno. Eta nola jo berrizatea Dianara orduan jantzita? Nola jutezea, hemen, esan. Pijama jantzita, esan diate hemen, pijama jantzita. Pijama elegantea, Eta... Pijama de gala. Juterea, noa juterea, Diana entzutea? Plaza Zarrea? Hau behar du esnatzea. Ez da ba, Plaza Zarren hasten. Nun hasten da ba? Ez geha hemengoa, aitzakia erra da, ez geha hemengoak, A ber. Hemen, nun ez da ere, hemen katxiz. A ber, hemen, heldu gobe dauzketela, hemen karnabaleron bat baduke, nun hasten da Diana? Gorriti plazan. Plaza Zarrea juteana da, behar du esnatzea lako, Ez da, bale? Eta Isabelita. Zer? Baina eta Diana rutinoa da. Nik uste ez dakitela. Ez. Eta zenbat aldiz jotzen duen Diana, baldatu ningudik. A ber, bai entzunen dik hortikan, a ber. Eun inguru, 80 inguru, aldiz jotzen dute abesti berdina, goiz horretan. Eta goiz horretan gaina ezin da beste hijo. Pentsa, nola dukatuko duen bandakok. Baina... Guk eun aldiz ez, baina akaso behin jotzen badeu, zei dutzen. Venga, abestuko aldezue. Venga, gozen bat!
Buru handia galdu itzaigu. Hau da, Dianatik osaltzea goizkun dana. Hau behan du judea Dianara. Osaltzea judea beti, bai ez. Zein galdu zaigu hemen? Zein gelditu zaigu? Zein da? Txilabaz saltzea. Txilabaz da? Zer pozi da, pozi zaude hemen egoteatik ez da txilabaz. Eta zuk, badaukazu abesti bat ere, ez da? Zurea, bai, kabilako arropakin dago. Eta berak, eta bere txarangak, badute abesti bat. Eta hortarako, eskatu behar dizu, banak zutik jartzea, eta gukin dantzatzea. Prest zaudete? Txarangak ere, jauteritan oso garrantzitsua ere. Venga, bagoaz! Lagun egin nahi dute, Lagunak egin nahi dituzte gaur. Ai. Baina gogotxu datoz, buru handiak. Ez dakizen pasatzen den, inauteritan ez komendia lanekatu. Eta gaur, dantza. Da biltzala?
esan dizue maskuri gabe. Baina gaur jaso dute, behaiek emateguena, ez da? Betik behaiek ibiltzeie zuen atzetik horrika horreman nahian eta gaur betu. Gaur eraman ditugu sesionetara. Bai, Sesionak ere oso garrantzikoa dira. Bai. Baina okurri behar izan du ez, ezanan aurretik. Hombre, pixka probatu behar dute, behaiek emateuen hori ez, ege okurri eman ikiu, Ganaderia, Jandeia eta Fuente Amaroz. Bueno, entzun duguna abesti hau, da, Tolosako txaranga zarrenan abestia. Aber, ziur nago, hemen inautei zale peto ematen goala. Ze abesti izan? Aber, nor jaki? Aber, hor irua laugarren filan badago bat jakin behar duna, bai, bakit. Joen? Aber, bueno. Venga. Vale, eta bestia? Ez. Viva el anís. Viva el anís. Txinparta da. Polvo y paja, daukagu. Txarangak zarrena. Pentsa, Tau, beraien abestia. Eta guain? Ez da beru zara zorrena? Ez da gire izango. Hauen danak ikustea etorrien gauza. Jaguaz. Zutani ez dira etorri ikustea, Zu peio txikia eta ni xabeleta txikia. Gainera berandu dut txinez? Así que, presta zaudete. Guazen abestea berriz. Isabelita, hauek bai dira, katxarra. Isabelita. Bai, entzaldeta. Hala. Aixo. Dantzatu nahi izunarekin? Bai. Ziur badak ez dira. Bestu dugu, Berriz. Galtzak, biak egin du
galtzaundi, apelidua egoni, Argaz hori zen goitia, ez lendida beneroni. Zintzerian ez duen, lehenago pentsatzen, baina oraingo dira, ez naiz eskapatzen. Testamentu egitera, duan iren baile, bere parien binak, lasatu itezen, mizerian ez duen, lehenago pentsatzen, baina oraingo diban, ez naiz eskapatzen. Testamentu egitera, duan iren baile, nire parien binak, lasatu ditezen, ta galtzaundi, apelidua egoni, ta galtzaundi, apelidua egoni. Hilda gero nere mazpia penaziko balitzake, nere onduan enterratzia, inola baliz nahi nuke. Hilda gero nere mazpia penaziko balitzake, nere onduan enterratzia, inola baliz nahi nuke. Eta manian jarri, lerra bat handia, hemen dago galtzaundi, eta konpainia. Ozandi bat hartu zuen, Tolosako herria, merkatu zirara, ordu berania. Eta manian jarri, letra bat handia, hemen dago galtzaundi,
morena, Habanatik ona, hitzaren pilpila, elkarri begira, lau begi eder dira, gure ezpain goxo bat maite, juntatzen badira. Eta bano batzugana, maitasuna
eskatira, xitagai gaude gaur mutira, aurpegi eder soinez dira, zareak egango atxedira, zurekin gaire gaur dantzatzira, zumaikako gazkonduzia, gure horrekin auteria, gizarte plazera emaztia, zurekin gaire gaur dantzatzira, zumaikako gazkonduzia, gure horrekin auteria, gizarte plazera emaztia. Cincin al caterato, cincin al guasigliacchi, cincin a tericchi sassu, cincin e si pettinichi, cincin al caterato, cincin al guasigliacchi, ai su gioini, e se carri con tu gioini, so a se taeshan, morisce, parlando con la cunei, ai su gioini, e se carri con tu gioini, so a se taeshan, morisce, parlando con la cunei, aquel marinero rojo, aquel que le falta un ojo, aquel que no puede ver, el toro le va a coger. Aquel marinero cojo, aquel que le falta un ojo, aquel que no puede ver, el toro le va a coger. Ay, su gauchorí, ese carri con tu chorí, so hace tarzán, oriche, parranda con la cunei. Ay, su gauchorí, ese carri con tu chorí, so hace tarzán, oriche, parranda con la cunei. Bueno. Usted, Peio... A ber, Zer? Ui, eso zuena. harrapatu da zen. Bai, baina nire bilazitorren denbora guzti, ez dakiztatik. Bai, ba, Nire txeko izango alako. akaso.
Abeste zena. Bueno, bukatzen ari gea. Azkaltzeko ordua ere bada, ez da. Pena handiz, super ondo pasatzen ari naiz, baina hemen bukatu inako dugu ez peio. Baina bukatu horretik, beste sorpresatxo hori bat ere badaukagu, indik, ez da? Bai, txiki bat. Txiki bat. Zu badakizu, igande gauian behatzitan, elurra taberna parian, zer egiten duten? Saldurita egunean, Bai, nik badakit, baina Tolosan nik uste jende asko ez dakila gertatzen den saldurita egunean elurra taberna parean, gauko behatzik aldera. Badira, 30 urte, aurten bete dira 30 urte, eskuprograman ez datorren gauza bat antolatzen dutela, herriko kide batzuk, ez da? Eta gaur, beraien omenez, hementxe egingo dugu, Kino txiki bat. Bai, hoxe. Norbete aldaki zer egiten da nor? A ber, norzaki zer egiten dan, saldurita igandean, gaueko 9:00. A ber, zehentxuten zerbait hor, ez dakit? Rafa Gorrotxategi izan duzu. Rafa Gorrotxategi? Trompeta jo? Trompeta jo? Bai, txarangak, ez? Trompeta jo... A ber, Paquito chocolatero... Zerbait, ustedes badakitela, zerbait badakitela ustedes. A ber, zer gertatzean. Zer gertatzean.
Bueno, Peio, guain bai. Oin bai, Isabelita. Gustatu duzu? Sorpresa, Bai. Baiet, ez nuela espero. Bueno, kinu txiki hori 30 urte horiei, eta guain bai, gure bukaera hontan, ez zintzun falta, ezta? Ez zintzun falta, eta nik horregatik ekarri dut, txuleta. Txuleta? Bai. Txuleta? Eskertzak eta agurrak emateko. Bueno, Eta hola ez geha inoz pasazte. lehenik eta behin eskerrik asko teknikariei. Gu aguantatzea egiten, Tolosako udalari, Galdekide ikastetxea, Konbidatu bereziei, Miren Fernandez, Irainuan, Rafa Mendiri trompetan, Joki García Txenoan, eta Unai Zabala ikutuxan, Dantzari gazteei, mesedez, Dantzari laguntzaile, Eduardo Mokoloa musika eskolako ikasle eta irakasleei, Tolosako erraldoi eta urualdoien konpartzari, eta Joseño Castelloneri, Jóvenes Gordo, eta herrikidez taldeari hemen aulan antolatzen egotea bi esker. eta nola ez zure guztiegi, zure gabe ere zentzurik eskuteak aurriko. Bi esker ekartzen. Eskua gora eta bagoa!